arratsaldeon guztioi. Araba, Bizkai eta Gipuzkoako hezkuntza legean euskarazko kulturgintzaren transmisioa bermatzeko eskatu dute 73 kultureragileek eta sortzaileek. Eusko Jaurlaritza prestatzen ari den lege berriari proposamenak egiteko eta eztabaidan parte hartzeko aukera eduki nahi dute. 2019an erabaki genuen aztertzeko eta elkarrekin partekatzeko jardunaldi batzuk antolatzea. Azpeitin jardunaldi horietatik lantalde bat sortu genuen. 2 urte generamatzan saretze lan bat egiten, lan horretan genbiltzala etorri zen hezkuntza lege berriaren ituna. Guk testu hori aztertu eta kezka batzuk ditugu eta proposamen batzuk ditugu, jarrera bat dugu horrekiko, horri buruzko agerraldia antolatu dugu. Irakurriko duguna da hainbat eragilek hezkuntza lege berri horren aurrean dugun jarrera eta ditugun proposamenak. Bildu ginen hainbat kultur eragile, euskarazko kulturgintzaren egoerari buruzko irakurketa partekatu bat egiteko. Ondorio asko atera genituen, baina bat izan zen euskarazko kulturgintzaren transmisioa ez dagoela bermatuta, ez hezkuntza arautuan, ez hezkuntza ez arautuan, ez etxegiroan eta gaur egunera ekarrita ez da ingurune digitalean ere. Kultur industrian eraldaketak gertatu dira. Paradigma aldaketa honen baitan eta azken urteotako inkesta zein azterketek erakutsi dutenez, eten bat gertatu da. Eta gaur egun hezkuntza arautuak ez du bermatzen euskarazko kulturgintzaren transmisioa. Ezinbesteko deritzogu une hau baliatzea euskarazko kulturgintzaren transmisioaren gaia lehen lerrora ekartzeko. Bada, hezkuntza atzo gurean izan zen Ikoitz Arrese EH Bilduko legebiltzarkidea. Astelehenean egindako hezkuntza akordioaren jarraipen batzordearen lehenengo bilera positiboa izan zela azaldu zuen Arresek. Gogora ekar ditzagun esandako hitzak. Lehen honetan hezkuntza akordioa garatzeko jarraipen batzordea bildu zen, bertan hezkuntza saileko ordezkariak Bildarratz sailburua buru eta baita akordioa babestu genuen 4 alderdiok bildu ginen, eta nik uste dut bilera hori oso modu honean joan zen bilera bat izan zela, eta iruditzen zait ere oso albiste positibo bat atera genuela 4 alderdiok bilera horretatik, eta izan zen 4 alderdion konpromisoa berrestu genuela, sinatu genuen. Hezkuntzaz ere, baina Nafarroara salto eginda, maiatzaren 2 greban daude Nafarroako haur-eskolako hezitzaileak eta Carlos Jimeno hezkuntza kontseilariak eskatu die bertan bera usteko. Haren arabera, Nafarroako udal eta kontsejuen federazioarekin batera landutako proposamen bat helarazi diete greba antolatu dutenei. Hau da, 03 plataformari. Abiapuntu egokia dela uste du eta horregatik testua aintzat hartzea eskatu die. Komunikabidei adierazi die proposamenak aurrera eginez gero, 0 aurtekoen eskolen aurrekontua 27% hanituko litzatekeela. Haren esanetan akordio hori irailean urrengo ikasturtearen hasieran sar daiteke indarrean. Nafarroako gobernuak bermatzen baitu finantzaketa. Bestelakoan, Juan Mari Torrealdai idazle eta ikerlaria hil eta 2 urte eskazera. Usurbilgo udalak eta Jakin aldizkariak Juan Mari Torrealdai beka aurkeztu dute gaur. Bi erakundeen arteko hitzarmenarekin Torrealdaik bere bizitzen landutako esparruak ikertzen jarraitzea bultzatu nahi dute. Torrealdaik egoerak aztertu eta etorkizunerako bideak planteatzen zituen, eta beka horrek ari hori ez eteteko bitartekoa izatea nahi dute udalak eta Jakinek. Zehaskako guraso ikasle eta irakasle batzuek Pirinio Atlantikoetako Akademia ikuskaritzak Baionan duen egoitza okupatu zuten atzo arratsaldean, azterketak euskaraz egiteko eskubidea aldarrikatzeko. Atzo ikuskaritzaren egoitza okupatzeko asmoz joan ziren ikastolako kideak, baina poliziak ekintza oztopatu zien. Tentsio handiko une batzuen ondoren barnera sartzeko lortu zuten azkenean. Bada, Frantziako hezkuntza ministerioak hitzordu bat eman arte ez direla hortik mugituko adierazi du Ur Gorostia, Zehaskako zuzendariak,
Bertan izan da gainera Eki Erremondegi Berriako kazetaria afera jarraitzen. Momentuz ez dugu ez elkargoaren behirik, ez EEP-ren behirik. Espero dugu ondoko horrenetan eien behi izatea eta orain arte sustengatu gaituzte, beraz pentsatzen dugu eien sustengoa jasoko dugula. Hemendik ez girela mugituko ministroak hitzordu bat eman arte. Ministro behiari galdegitzen diogu, bera baita minoritateen gutxiengoen espezialista baita. Reculez, on discute. L'exclamation est effectuée. Très bien. Où il est l'inspecteur d'académie? J'ai pour instruction d'utiliser la force. Eh bien, utilise-la. Tu veux qu'on amène nos enfants pour utiliser la force? Vous avez un peu de votre protection là. Pour l'instant, vous n'avez pas utilisé la force. Lâchement. Baionatik Iruñara, Iruñeko udalaren trabeen gainetik, bere egitaragua aurkeztu du Herri Sanferminak plataformak. Enrique Maiak festen erdigunetik kanporatu baditu ere, alde zarrean, emanaldi eta ekitaldiak eskiniko dituzte. Gainera, protesta giza kalegira itzutako manifestazio batera deitu dute uztailaren 10erako. Por las declaraciones sesgadas y discriminatorias de un grupo político y el mismo director del área en plena reunión donde exponen que se trata de recuperar el espacio de Antoniuti para los de siempre. Esas son palabras del director del área de cultura, Jorge Urdanos. Antoniuti no es un espacio idóneo para los colectivos de la diversidad. Esas son palabras del grupo político Navarra Suma el día 8 de junio que salió en prensa. Insistiremos en la lucha social por dignificar nuestra labor en el pleno de la sociedad pamplonesa y exigir el respeto a la labor de nuestros colectivos, así como el reconocimiento a su trabajo constante y continuado en el tejido social de esta ciudad, que contribuyen a favorecer la convivencia comunitaria. COVID-19aren kontrako txertoaren laugarren dosia ez da adinekoetara eta pertsona kalteberetara mugatuko Hego Euskal Herrian, eta herritar guztiek izango dute zista jasotzeko aukera. Hala iragarri du gaur Espainiako Gobernuko Osasun Ministro Carolina Díazek. 500 pertsona baino gehiagok lo egiten dute kalean, migratzaileen kolektiboen eta harrera zaren arabera. Maiz aterpetan lo egiteko egonaldiak behin-behinekoak dira, arazoa baina haratago doa. Izan ere, migratzaileek ez dutela harrera duina ohartarazi dute. Nafarroako gobernuak eta jaurlaritzak gainera gabezi horiek ezagutu arren, entzungor egiten dietela konponbide eskaerei salatu dute. Egoera horrela, Hamaika telebistako lantaldea, Atzuriarrea sareko Txus Elorzarekin izan da. Denbora guztia da beti oztopoak eta oztopoi aurre eta aurre egiten. Mugak, segurtasun kontrolak, hesiak, kalea, zailtasunak, poliziaren jazarpena, laguntza eza, heriotza. Euskal Herrian migratzaileek bizi duten egoera lazgarria da. Zenbait kasu dauzkagu baita ere igual 10, 12, 15 urte daramatzate hemen bizitzen, eta oraindik ez dute lortu inolaz ere bere regularizazio dokumentuak, ez? Bere lan eta bizitzeko baimenak, ez? Eta egoera horrek suposatzen duzuen bezala da beste egoera baten sartzen zaitu, ipintzen zaitu beti, askoz beste egoera ahulago baten jartzen zaitu, ez? Bai esplotazioaren aurrean lan ezberdinetan esplotatuta egongo dira. Migratzaileen errealitatea ikusezina da hainbatetan. Euskal Herrian, iheslari klimatiko, errefusiatu zein migratzaile asko kalean bizi dira. Jenteak kalean dago, jenteak lo egiteko tokirik ez dauka, eta gero gainera, jazarpenak, identifikazio etnikoak eta sakabanaketak gauetan eta aurkitzen dituztenean, polizien aldetik itxuraz ez zaigu gustatzen, gure politikoi ez zaigu gustatzen
ikusgarri egon daitez. Migratzaileen kolektiboek zein harrerasareek salatu dutenez, Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak ez dute harrera eta gizarteratze planik. Egungo egoera gordinari gainera zenbakiak jarri dizkiete. 500 pertsona baino gehiagok lo egiten dute kale horrian. 100 pertsona, 500 pertsona baino gehiago egon daitezke kalean. Salatu dugu, esan dugu, gure kolaborazioa prest gaude bilerak egiteko eta laguntzeko konpontzen, ze ulertzen dugu Bilboko eta beste zenbait tokitako jenteak hiritarrak prest gaudela konponbidean ipintzeko, baina ja ikusten dugu instituzionaldetik ez dagoela asmorik, ez dago iniziatibarik, ez dago gauzak egiteko konponbidea bilatzeko gogorik, ez? Eta orduan plantatu nahi dugu ja nahikoa dela eta bai Jaurlaritzako gizarte gaietarako sailari, bai diputazioari eta bai Bilboko udaletxeari plantatu nahi dugu, ezin dutela ja pelota pasatu batetik bestera. Konponbideak nahi dituzte, benetako konponbideak eta ez itzutzak. Nahi dugu ja konponbidea benetakoa martxan ipintzea, ez bakarrik diskurtsoak, ez bakarrik immigrazioen aldeko euskal ituna sinatzea eta plan marabillosoak eta aurkeztea, baizik eta presupuestoak martxan ipini, jenteak, errekurtsoak, bitartekoak eta martxan ipini eta konponbidea ematen hastea. Maiz aterpeetan lo egiteko egonaldiak behin-behinekoak dira. Arazoa baina haratago doa, izan ere migratzaileek ez dutela harrera duina ohartarazi dute. Egoera da harrera duina falta ikusten dugula. Ez bakarrik gauean lo edo aterpea edo etxe konponbide habitazionala edo esango genukena falta dugula, baizik eta baita ere egunean zehar egoten direla ezer egiteko ez daukatela, ez? Eta horregaitik ikusten dugu harrera integralagoa, duinagoa izan behar duela. Eta hortik ere datoz jantokietan harrera ere hobeagoa izatea, janariak eta zaitzea, eguneko tasunean zer ikastaroetara eta formaziora bideratzeko moduak eta ikustea. Ekonomian, makina erremintaren nazioarteko azokak 4. eguna du gaurkoa. 2 urteko honetan adimen artifizialean jarri dute arreta enpresa askok eta horren inguruan sakontzeko Teknalia zentroko arduradunarekin izan da Udane Arbedo lankidea. Urteren ostean, pandemiaren etenaldiaren ostean, bueltan da makina erremitaren nazioarteko azoka mundu mailan erreferente dena eta Euskal Herriarentzat aberastasun iturri dena. Aurten 31. edizioa da eta protagonisten artean adimen artifiziala izan dute, horri buruz Teknalia zentroarekin aritu gara. Behar bada azkeneko urtetan Industria 4.0, esaten zitzaiona datuak hartu, ematen du ja datuak baditugula eta horiek nola erabili ikasten ari gehala. Ikasten ari gehala esatez, azkenean adimen hori ikasteko prozesua dela ere, eta hainbat lekutan ikusten da, bai, prozesuak nola hobetu, gauza batzu detektatzeko, problema batzu detektatzeko, aurre ikusteko sistema garatu, hainbat gauzaetan ikusten ari geha, gauza batzu simpleak, baina daturik gabe zintzianak egin, eta beste batzu, asko ez komplexuagoak, eta nolabait ahalbidetzen dizutenak aurre ikusten gauzak ze gertatuko dan zehazki ez, baina probabilidade handiakin ze gertatuko dan laguntzen dizutenak. Teknalia Euskal Herriko ikerketa aplikatuko eta garapen teknologikoko zentro handiena da. Zein makina zerbitzu eta berritasun eraman ditu aurtengo 2 urtekora? Nolabait saiatu geha ekartzen enpresetan edo tailerretan dauden bitarteko ohikoak, batzutan ez horren ohikoak, baina robotak, kabezalak, soldaurako gauzak, lijadorak, olako zeak, nolabait etorkizunean gaur egun existitzen dian bitarteko horiek erabilita nola kombinatu daiteken, eta softwareari esker, o aplikazio ezberdinei esker,
nola lortu bitarteko hoiei errendimendu gehiago ateratzea da fleksibilitatea gehiago eman eta gauza askoz gehiagotarako erabiltzea. Pandemia osteko krisia eta beste hainbat faktore aintzat izanik, zein egoeratan aurkitzen da makina erremintaren sektorea osasuntsu aldago? Gorabehera batzu egoten dira beti, baina azken aldi honetan ematen du gaina makina saltzaileak ere azken aldi honetan egoera honean daudela. Gauzak oso komplikatua gertatzen dalako eta danak ematen du problema diala, baina buelta ematen dizkiote eta ematen du negozioa badukatela eta Euskal o Espainiako makina herramientan sektorea potentea jarraitzen duela izaten. Lehen arloko gaietan berriz, lan hitzarmenaren negoziazioan Gasteizko Mercedes-Benz lantegiko langile batzordea zatituta badago ere, sindikatuek urratz bat aurrera egin dute lan gatazkan, eta langilei lanuztera deitu diete zuzendaritzaren xantaiari erantzuteko. Ez dira nau. Mercedeseko sindikatuek lanuzteak, mobilizazioak eta grebak planteatu dituzte, izan ere lantegi Gasteiztarreko zuzendari Emilio Titosek akordioa sinatu du Euskal Autonomia Erkidegoko eta Arabako erakundeekin horien babesa bermatu eta sindikatuak hitzarmena sinatzera bultzatzeko. Sindikatuek bestalde pultsua gogortzea erabaki dute eta hitzarmenaren negoziazioaren bilakaera, erakundeen aldetik jasandako presioa eta zuzendaritzak planteatzen dituen baldintzak gogor kritikatu dituzte. Konbenioaren negoziazioa azken aste hauetan abiadura hartu duela esan aldugu. Orain dela 2 aste iragarri zuen 1.200 milioi euroko inbertsioak egingo zirela eta beti bezala hori xantaia bat da negoziazio garaian beti egin izan duelako. Negoziazioen harira, langileon bizi baldintzak okerrera doaz, oso argi daukagu egin duen azkenengo eskaintza eskasa dela, hori ez dugula sinatuko eta espero dugu inor sinatzea. Dena dela, enpresa batzordeko sindikatuen artean ez dago oraingoz adostasunik mobilizazioak zehazteko orduan. Alde batetik, ELA, LAB eta SK sindikatuek lanuzteak eta grebak planteatu dituzte ekainaren 27tik uztailaren baterako astean astelehenetik ostiralera. Bestetik, Komisiones Obrerasek eta UGTek 24 orduko bi greba deialdi iragarri dituzte datozen 2 asteazkenetan hilaren 22an eta 29an negoziazioan aurrerapausorik ez bada. Ekonomiarekin lotutakoekin bukatzeko Espainiako Kongresuak lanaren nazioarteko erakundearen 189 lan hitzarmen berretsi zuen pasaren astean. Horrela, Hego Euskal Herriko etxeko langileek langabezi saria jaso ahal izango dute aurrerantzean. Confebaskek ordea uko egin dio euren lan hitzarmena negoziatzeari. Inigo Aduriz, eldiario.eseko kazetariak gaiari heldu dio gurean. Uste pakete honek gobernuak langileen alde duen aurrera pausoen barne sartu ditzazkegola. Egia da oraindik neurriak mahai gainean dauzkatela, negoziatzen ari direla. Batez ere hemendik aurrera giro inflazionista honetan eta hemendik aurrera gerta daitekeen krisiaren ondorioak saihesteko neurri horiek negoziatzen ari direla, baina beste aurrera pauso bada eta egia da paperak ez dituzten langileak ez direla barne sartzen, baina badakigu gobernuaren barruan baita ere hau kontutan hartzen saiatzen ari direla eta badirudiela inmigrazio legearen inguruan eta aldaketak egongo direla. Ingurumenari lotuta, Gurasozoek Zubietako erraustegiaren aurkako familien plataformak Arkaitz Errekako izurketaren harira iragarri du Donostiako epaitegiak inputazio berriak eta hainbat froga egitea erabaki duela. Udane Arbea. Gurasosek jakitera eman duenez Donostiako epaitegiak 2020ko maiatzan Donostiako Zubieta auzoan izandako isurketa toxikoari buruzko inputazio gehiago eta froga berriak egitea erabaki du. Arkaitz Errekako errekastoaz ari gara isurketa toxiko hori Zubietako erraustegian sortutako amoniako isuri batean sortu zen. Gertakaria 2020ko maiatzekoa da herritarre salaketa batek errekasto horretan hildako arrainak zeudela ohartarazi zuenean.
Ertzaintzak eta Guardia Zibilak espediente bana ireki zuten, eta 2020ko uztailean fiskaltzak kasu auzitegitara eramatea erabaki zuen. Guardia Zibilaren ingurumen txostenan azpimarratzen da Arkaitzerregan dauden 4 arrain espeziak desagertzeaz gain isuriek tamaina handiko animali ere eragin ziela, gutxienez 15 ardi hil baitziren errekan edan ondoren. Duela gutxi maiatzaren 31an magistratuak autoa eman du eginbide berriak adosteko. Zehazki Guardia Zibilaren natura babesteko zerbitzuari agindu dio zehaztu dezala kloroalkanoen eta gertaren lekuan jasotako hildako aingira baten ehunean agertutako metalen maila altuaren jatorria edo isurketa iturria. Barne txosten batean jada azpimarratzen zen kloroalkanoak konposatu oso toxikoa direla eta minbizia eta beste kalte larri batzuk eragin ditzaketela gizakiarengan osasunan eta ingurumenean. Hori dela eta Europar Batasunean debekatuta daude 2004tik. Agindutako bigarren ikerketaren helburua gurasosek gaineratu duenez, instalazioak 2008ko maiatzen zuen segurtasun egoera argitza da. Urte horretako otsailetik bere ahalmenaren 170 eta 80 artean baitzegoen. Obrak amaitu gabe, beharrezko probak egin gabe eta martxan jartzeko baimena izan gabe. Ikerketa zabaltzeak banakako 3 inputazio berri sorrarazi ditu, dagoeneko 14 dira, eta horien artean Cesar Jimenorena nabarmendu behar da, Gipuzkoako hondakine kudeakotako zuzendaria. Pertsona juridikoei dagokienez beste 4 enpresa daude ikertuta. Epaiaren erabakiaren berri izan ondoren Arantza González Ezkerranitzako IUko Gipuzkoako koordinatzaileak Zubietako erraustegiren jarduera gelditzea eskatu du, pertsonen eta ingurumenaren osasunerako arriskutsua delako. Politikan atzo etortzekoa zen erabakia, baina gaur jakinarazi dute. Zigor auzitegiak Jon Parroten baldintzapeneko askatasuna onartu du. Fiskalak helegitea jarri du baina epailaren erabakiari. 32 urte daramatza espetxean Parrotek, hala bakaibideak Emmanuel Macron Frantziako lehendakariari dei egin dio, gaia berehala bere gain ardezan politikoki. Euskal Herriko hautetsi eta gizarte zibilak daramaten dinamika eraikatzailea lagundezan. Eta prokuradorearen isultasunen aurrean, estatu buruak eta bere gobernuak ez dutenez bake prozesua kontuan hartzen, uztailaren 23an Ipar Euskal Herri osoa blokeatuko duela iragarri du bakebideak. Sare Euskal Presoen eskubideen aldeko mugimenduak salatu du Espainiako gobernuak Nafarroan duen ordezkaritzak trabak eta oztopoak jarri dizkiela larunbaterako Iruñean deitua duten manifestazioa egiteko. Zehazki manifestazioaren aurretik egitekoak zituzten 4 zutabetik 2 debekatu dizkiete. 2 egun eskaz falta direnean, ekialdekoa eta mendebaldeko zutabeak zehazki. Euskal Presoek oraindik ere jasaten dituzten salbuespen neurriak salatuko dituzte protestan. Iruñeko kartzelak presoei jarritako oztopoen berri eman diete Nafarroako ordezkariei. Foru sozialak dokumentu bat osatu du, eta Jose Luis Arasti Perez, Espainiako gobernuak Nafarroan duen ordezkariari eta Nafarroako parlamentuko talde politiko guztiei eman die, baita Nafarroako gobernuko hainbat kardunei ere. Bestalde, itzuli da azken arrok jaialdia Mendizabalera. Gaurtik larunbatera arte, hainbat talde igoko dira oholtza gainera. Milaka pertsona mundu toki askotariko munduko tokitatik hurbilduko dira jaialdiaz gozatzeko. Eta gainera horiekin izan da 11 telebistako Gasteizko lantaldea. 1000 inguru edo, leku guztitatik. Langileak eta hori, Castellón, Albacete, eta gero jendea, atxerritatik ere bai, etorri dira ikustera. Yo personalmente soy de Murcia. Yo soy de Sevilla también, es la primera vez. ¿De Bilbao? Que no le falte nada a las personas que están aquí en el glamping, si algún colchón está pinchado, recambiárselo. De Albacete. De Madrid. De Zaragoza. Pues nada, ver el festival y pasarlo lo mejor que podamos y ya está. Pasar calor y disfrutar, espero. No, Fesprin, así los que más. Toy Dolls, Dicty Honey, Ilegales. El sábado brutal y Fumanchu esta noche. Yo venía a ver a Patti Smith y bueno, Fesprin, Ilegales, Jerry Cantrell. Eta jaialdiez, uztailaren 7, 8 eta 9 berriz ere ospatuko da musika jaialdia Bilboko Kobetamendin. Aurtengo kartelean mundu osoko 100 artista baino gehiago ageri dira.
Udako Euskal Unibertsitatea askotariko egitasmoen bitartez ospatzen ari da 50. urteurrena. Bada website bat sortu dute. Bekaduna deitura du humorezko fikzio sailak 4 atalez osatuta dago eta gau honetan 9:30 11 telebistan ikusgai izango duzue. Kepa Zarasola Udako Euskal Unibertsitateko zuzendaria. Hainbat jarduera prestatu genituen 50. urteurrena salata eta antzerki kontuan zerbait egin nahi genuen. Eta azkenean atera da ganberra da hau, baina ganberra da eraikitzailea ere, ez da bakarrik zera. Aktore bakar batekin, hori barreserkan ibiltzen da, barreserka taldean ibiltzen da Mikel Irazusta dago hor, importante, antzerkiari bidea ematea espresioa lantzeko, gure proiektua lantzeko, antzerki bidez, txantxaren bidez, zehona. Eta hor beste bi elementu aurkeztu, topatu genituen bidean, Irudamatxo eta Bira produkzioak. Bai, sartu. Kanpoan etxungo zaitu ziren. Eskerrik asko. Bueno, badakizu oso momentu berezien etorri zarela, ezta? Bai. Bai. Asmo handiak ditugu, etorkizunera begira jarri gara. Eta nahi dugu zu bat gehiago izatea. Gutako bat. Hau zer da, sekta bat? Errepikatu nirekin. U, E, U. U, E, U. Fuerte! U, E, U. U, E, U. Hori da, hori gara. U, E, U. Eta nahi dut hori entzuten duzunean etxean zaudela sentitzea. Ados? Bai, ados. Etxeko kontu eizo, gaur gauean izango duzue musika zuzenean saioko programa berria ikusteko aukera. Oraingoan, Koldo Otamendia aurkezlea, Jota Martina taldeko lagunekin izan da Larrabetzun, eta jarraian saioaren aurreapena. Eta horrekin utziko zaituztegu, besterik ez gure aldetik gogoratu, une oro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran 11.eus atarian. Ondo izan? Jaio naiz baina, zein da nire lekua, handiaren izua, nurena da mundua. Jaio naiz baina, zein da nire lekua, handiaren izua. Jaio naiz baina,